Zortzi atxilotuak eraman dituzte Madrilera Guardia Zibilaren egoitzara. Kasu gehienetan miaketa luze eta sakonen ondoren. Irudiotan Jose Campo eta Jonen Parantza Hernaniko bulegoaren miaketan. Handik, abokatua Donostiara eraman zuten etxe arakatzeko goizaldeko hirurak arte. Luzeago izan da Arantxa Zulueta abokatuarentzat goizaldeko laurak arte izan zuten bulegoan, gero Lekeitiora eraman zuten eta gaur arratsaldera arte ez dute Madrilerako bidea hartu. Presuen kolektiboaren 8 bitartekariak ez dituzte inkomunikatu. Utzi diete konfiantzasko abokatuekin harremana izaten, eta itxaroten daude atxiloketak baimendu dituen Auzitegi Nazionaleko Eloi Belasko epailearen aurrean noiz deklaratuko duten. Horrek zehaztuko du zertan geratzen diren barne ministroak egin zituen akusazio larriak. Era el tentáculo que desde ETA le permitía controlar a sus presos. Atxiloketen kontrako kritikak ez datoz bakarrik arlo politikotik. Polizialetik ere bai, SUP, Polizia Nazionalaren sindikatuak esan du, barne ministerioaren akatsa kartzelan sartzeko modukoa dela. Operazioa egin aurretik iragarri zuelako, eta 20 lagun atxilotu nahi zituztela.